Hemen e, egia zen ez epai, ez fiskal legez, ezin daiteke jokatu ez da, baina, bueno, dago inbeste datu agertzen direla, eta bertan agertzen dira e, ba, izen batzuk e, onartzen, hasi direla ba, ba, egiazko apunteak e, dugu zela bertan agertutakoak. Ez da, orduen, bueno, ez ikartu ikertu inbiarko da, baina egia esan ez oso, oso irudi ona eta ez teko oso susmo ona peperako. Bai, hau egia da, PPk e, pepek hau e, lehen eta argitzen espadau ba, rajoi oso egoera txarrean e, kokatuko dala, bera agertzen be bai. Ba, horren artean, bera egon da, pepeko agintaritzan, e, ba, beste urtetan eta papelak honeka eh, punteak agertzen dira okerrespanago 1990 eta 1950renetik denporea eta eta Rajoi tartea nego alabe bai eta da bai egia esan eh, bueno ba Partido Popularreko belaunaldi oso bat oso lekutxarrean eta orain agintaritzen dago lekutxarrean itxiko leuke eta bere, bere jarrera jaurlaritzako buru bezala osokin kinkalarrian egongo eh, litzateke bai. Bueno, ba, frogatu beharko dago, baina nik atzo argi esan eban. E, Pepek e, eta betiko argitu egin behar dago. Hauz, e, ez da eurentzako bakarrik e, kaltegarri, nik uste dut politika orokorrean hartuta kaltegarria dela, egun baten bai eta horrengoan bebai, bai, da horrengoan beste barri batzuk e, oneri buruz agartzea, ez da? Ikusi zer gertatu zen e, Montororen adirazpenakaz, Barzenazek eze bazala diruak garbitu amnistia fiskalaren horren barruen eta gero bueno ba ikusi ikusi egin zelan baietz eh holan gertatu egin izan orduan gauza kukatzea urrengo hastean barri gehiago eta eta azalpen gehiago mon behar izateko ba esteko eselango zentzurik kaltea baino ez dago egiten argituen beharko eta ordura arte PPK ba, Pepeke ezin e, eskatu e, kontrako pakturik ez ezer. Hemen, e, bueno, nik uste dut ordenamentu juridikoan neurri batzuk, badago zela tartu beharko direla, baina batez bere e, beharrezkoa dana da aktitude bat, ez da, jokaera bat e, alderdi politikoen aldetik, eta, bueno, horixe da PPK Erakutzi behar dagoena, argitxu egiten dagoela, neurriak hartzen dituela eta bere eskuetan dagoen guztiak egiten dagoela, ba bueno, horretan, honetan sartuta ibili direnei, ba, euren lekuan jartzeko.